2 orduko kontratuekin eta horiekin ezin dugu ezta gasolina ere ordaindu. Hori dela eta lanpostu batzuk ez dira betetzen. Langileek dirua galtzen dutelako onartuz gero. Teknikariak falta direla izendapen guztiak bete ahal izateko. Eta egunero hainbat lanpostu bete gabe geratzen direla, gizarte funtsa eta formazio funtsa otsailaren 22tik martxoaren 22ra zabalduta dago. Edozein duda edo laguntza behar baduzue, deitu guri. Finkoen leku aldatze deialdia apirilaren 13tik 20ra. Errelebo kontratua luzatu dute beste urtebete bat. Epea amaituko da aurten abenduaren 31. Gure azpisektorean bigarren botean emango digute. Hau da, bigarren hezkuntzarekin joango gara, bai sukaldariok, bai garbitzaileok. Eta gure kolektiboare aitortza eta gure lanpostua kontsolidatu behar ditugula ezinbestekotzat jotzen dugu. Gora lab!